Mezu bat bidaliko jau, Japonian dauden guztiei, gure elkartasuna adieraziz. Eta horretarako, bueno, zegoz, Joi? Ondo. Ondo? Bueno, ze sentitu ezu telebistako irudi horiek ikusi dituzunean? Pena. Lehengo urtean egon nintzen eta pena handia ematen dit. Familia eta daukat eta lagunak ere eta izugarrizko pena. Bueno, egingo duguna da, berak irakurriko ditu, japoneraz, esaldi batzuk, nik itzuliko izkitzuet, txuletarekin noski. Eta, agur bat egingo dugu gero, bertako modura, japoniarren modura, erreberentzia modu bat egingo dugu, bai? Gure pentsamenduetan zaudete, zuekin gaude. Eta orain, guzti batera, japoneraz, animo, Japon, esango dugu, japoneraz, nola esaten da? Ganbare Nippon. Ganbare Nippon, guztio batera esango dugu. Bai? Ea bat, bi eta hiru. Ganbare Nippon. Eskerrik asko!